Eguerdi on. Queremos denunciar que ayer hubo un intento de desahucio en Altsasu sobre una familia en situación vulnerable con dos hijos pequeños. El piso es propiedad de la empresa Dania, que es un grupo empresarial que gestiona más de 2.500 viviendas protegidas de alquiler en Nafarroa, Araba y Madrid. Su propietaria es la familia Lizarraga y es el mayor casero o tenedor de Nafarroa, con 564 viviendas. No se puede permitir que se cometan más desahucios en Sakana, y menos en viviendas protegidas, y menos hoy cuando a la familia desahuciada no se le ofrece ningún otro recurso habitacional. Hacemos un llamamiento a estar atentos a lo que pueda pasar, porque no es la única familia que está en peligro de ser desahuciada en Altsasu. Atzo, bi seme alaba txiki duen egoera zaurgarrian dagoen familia baten etxegabetze saiakera bat salatu nahi dugu Altsasun gertatu zena. Etxebizitza Adania enpresarena da, Nafarroan, Araban eta Madrilen alokairuzko 2.500 etxebizitza babestuak baino gehiago kudeatzen duen enpresa taldea. Bere jabea Lizarraga familia da, eta Nafarroako tenedore edo kaxero handiena da. Eta berak kudeatzen ditu Nafarroan 574 etxebizitza. Ezin da onartu etxegabetze gehiago egitea Sakana, are gutxiago babestutako etxebizitzetan, eta are gutxiago etxegabetutako familiari beste bizileku baliabiderik eskaintzen ez zaionean. Horregatik, erne egoteko deia egiten dugu, ze Altsasun posible da hurrengo egunetan familia gehiago egon daitezkeela egoera honetan.